Gutzen ditu bitaia etortzen zairete bizitan, teburu gutitan. Eta bueno, beti ikusten da, konfliktoaren alde ba, eta guti hori, eta guk egin dugu sortazio bat, bale? Iratzargailua itzaltzedin, odiot kriston ostia. Lanerako dei, nazkagarri hori, zer erantzuneko. Naiz baten funtzionaturik geunden, ni zarakta izerdia. Azkenerako lortu egin dut, ohean buelta emaki. Ondoren esfortzu bat ez nago, ohertzean eseria. Behingoagatik ondo etorri zait, nere tripaninez.